Grabatzen ari garen unean arratsaldeko 6:24 diren honetan, Jakak eta Martijak, Altuna eta Imazen aurka galdakaon jokatu duten Masters CaixaBank txapelketako playoffetako bigarren norgehiagokaren analisia egingo dugu. Garaipena Altuna 3. eta Imazentzat izan da 22 eta 17ko emaitzarekin, eta emaitza honen ondorioz bi bikote hauek finalerdiak jokatuko dituzte Masters CaixaBank txapelketako finalerdiak. Batetik Jokin Altunak eta Ander Imazek norgehiagoka irabazteagatik noski, eta bestaldetik berriz Jakak eta Martijak 17 tanto egiteagatik. Gogoratu behar delako atzo, Larrazabalek eta Zabaleta galtzaile izan zirenek bianan 15 tanto egin zituztela. Honen bestez, bi bikote hauek finalerdietan izango dira, eta finalerdiak erabaki dira. Alde batetik Ezkurdia eta Mari Ezkurrena Jaka eta Martijaren aurka izango dira, eta beste alde batetik berriz Peña Bigarrena eta Rezusta, Altuna eta Imazen aurka. Norgehiagoka xelebre hasi da. Jada nahiko gauza arraroak gertatu dira norgehiagoka hasi aurretik, eta gauzarik arraroena berez ordu honetan ez ginakela norgehiagoka honen analisia egiten aritu beharko, baina kontua kontu, ezetasuna zela eta abar, Galdakaoko frontoian ezetasuna zela eta abar, bigarren partida estelarra lehenengo partida izatera pasada, eta hori esan dugun bezala ezetasunaren ondorioz izan da, eta ondorioz orain jokatuko dute, grabatzen ari garen unean, Peio Etxeberriak eta Eskuzak Salaberria eta Tolosaren aurkako lehen partida izan behartzen hori. Egia esan erabaki ona izan da, eta gero gainera esango dugu partida bere okerrean edo bere testu inguruan ongi joan dela. Baina egia da norgehiagoka hasiera berdindua izan da, oso berdindua, Bosnar arteko emaitzan oso berdindua izan da, baina hor ikusi da lau pilotariek errespetu handia ziotela pilotalekuari, eta horren ondorioz ezin izan dituztela behar bada euren pilotakadak behar bezala eman. Lehenengo bi tantoak izan dira horien zantzu nagusiak, batetik Jokin Altunak txapara bota duen pilota hori, eta bestea Eri Jakari txapapera joan zaion pilota hori. Zantzu oso nabarmenak izan dira, behar bada pilotalekua bere baldintzarik egokienetan ez zegoela ikusteko. Eta hortikan aurrera pixkanaka pilotariak ere asentatzen joan dira, pilotalekura egokitzen, ikusi dute behar bada pilotalekua etzegoela horren irristakor bai, baina jokatzeko moduan zegoela, eta horrek ere lasaituko zituen noski pilotariak, eurak baitira protagonistak norgehiagoketan, eta euren osasuna zaintzea ere garrantzitsua zalantza izpiri gabe. Horren ostean 9 eta 5 aurreratu dira Altuna eta Imaz, eta hemen bikako nagusi egon dira. Alde batetik noski Amezketarraren distiratsu hasi da Jokin Altuna, bazekien aurrera egin beharra zeukala tantoa amaitu nahi bazuen. Alde batetik Eri Jaka azken partidetan behar bada defensan ez da bilelako oso fin, eta beste alde batetik berriz bai Altunak eta bai Jakak lehendabiziko tantoetan txokoan egin dituzte tanto gehienak, izan ere hor noski ezetasun gehiago zegoen, gainera ezker horma ere oso gauza bihurria izan ohi da, eta Jokin Altunari jokaldi batean pasatzaio, ez? Hor Jakak txokoan utzi duenean Jokin Altuna joan da, eta sorbaldan sekulako kolpe hartu du, zorionez ez da ezertxo ere izan, eta jarraitu ahal izan du. Eta gero Jokin Altunak esan dugun bezala tantoak amaitzen jarraitu du, horrez gain pilota ikeragarri ongi luzatu du, hori ere aipatzekoa da. Eta beste alde batetik berriz Imaz lehendabiziko zati horretan nagusiago izan da, askoz ere nagusiago izan da Ander Imaz hasiera horretan Julen Martija baino, pilota askoz atzerago jartzen zuen, Jokin Altunak ere luzatzen zuenean Martija asko behartzen zuen, eta horrek ere noski Etxeberriko pilotaria nekatu egin du, eta hori izan da norgehiagokaren hasierako gako nagusia. Gero hortikan aurrera partida oso berdinduta joan da, oso berdinduta, bederatzina berdindu dute Jakak eta
eta Martijak gero 12 eta 10 ere ipini dira, baina hor jaka hasi da pixka bat gaztainak zutatikan ateratzen, ez hor gantxoekin sekulako mina egin du Erik Jakak, baita txokoan utziz ere, eta bi aurrelariak esan behar da orokorrean errematean oso fin aritu direla, eta iruditzen zai gainera gaurko norgehiagokare ikusi eta gero bikote hauek ere merezimendu osoz daudela finalerdietan. Eta hortikan aurrera ja, tanto bakarreko aldea egonda ia une oro, baina hor 18 eta 14 ipini dira Altuna eta Imaz aurretik, eta hor pixka bat Jakaren txakalaldia etorri da, hor erremate batzuk etzaizkio atera, gero Jokin Altunak oso ongi jarraitu du, Imaz ere egoki, naiz eta pilota batzuk galdu dituen orokorrean egoki, partida egokia egin du Oiartzuarrak, baita Julen Martijak ere, Julen Martijak gutxiago galdu du, galdutako gehienak behartutakoak izan dira. Eta orokorrean, zegoen testu ingururako nik uste ez du hain partida kaskarra ikusi. Eta gero, hor 15. tantoa egin dutenean jada Jaka eta Martijak arnasa hartu dute, eta horren ondorioz, bi bikote hauek finalerdietan izango dira, merezimendu osoz, esan bezala, eta Nafarroarenan jokatuko dira bai finalerdiak eta bai finala. Hauxe izan da beraz, norgehiagoka honen inguruan esan beharreko guztia, hurrengoan gehiago izango duzue, bitartean ongi izan, agur.